es algo imposible. Yo ando aquí sin libre, vive, hoy es mi convite. Es algo imposible, y está de disembate excluido. Eran zunes ambides, en una nora vide. Eran zunes ambides, no es el duco. Herri gisa aurrera egiteko gogoarekin batera. Horretarako, salbuespeneko espetxe politika behin betiko amaitzea beharrezkoa dugu urte. Ezinezkoa baita aurrera egitea oraindik hainbeste sufrimendu sortzen duen egoera hau aldatu gabe. Ezin da aurrera egin senidea eta bereziki aurra eta adineko pertsonak zigortzen dituen urruntze politika aldatu gabe. Larriki gaizo diren presoak, espetxean egoera biziki larrian mantenduz, edo tal presoei ezabitako etxeratze prozesua albidetzen dien gradu progresioa bukatuz. Oinarrizko eskakizunak dira hemen bildutakoak. Elkarbizitzerako bidean emalden ari garen urratzekin batera garatu beharrekoak. Gaur beste paltso bat eman nahi dugu marraztutako bide honetan. Gaur milaka lagun batu gara herri zerri, bizipen anitzeko pertsonak, pentsamentu ezberdinekoak, minak eta esperantzak barne biltzen ditugunak. Baina guztiak ere, gogo eta nahi beraren baitan elkartu gara, bideak aurrera egitea. Etxerako, elkarbizitzarako eta bakerako bidean aurrera egitea.